Artzaintza ardiak zaintzearen jarduera da, eta artzaina ardiak zaintzen dituena. Esaera zarrak dion bezala, zaintze erdigunean eta ardiak ere bai. Artzaintza neolitikoan hasi zen, duela 12.000 urte inguru, eta gaur eguneraino iritsi zaigu. 12.000 urte inguru? Eta ez dira aspertu, 12.000 urtez herria eutxiz eta lurra lotuz. Itxoin, hori ez aldu Aritz Ganboak esaten. Halaxe da, eta gaur bere elkarrizketatuko dugu. Aritz Ganboa, Arruazuko artzaina. Azken urtetan, ezagun egin da Bibazuek saiotik landa eremua gure etxetara ekarri duelako. Artzantzaz, landa eremuaren etorkizunaz eta bertsolaritzaz ariko gara besteak beste gaurkoan aritzekin. Bi jaialditako bertsoaldiak ere prest ditugu zuentzat, Amoroton eta Iruran izandako jaialdiak eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri, herriaren eta lurraren hitzetik hortzerara. Gaur, Aritz Ganboarekin. Mundua bete zaigun honetan, aldarrika gaita malkoz, poza ere erein beharko dugu, urriago baita askoz. Udazkeneko tonutan gatoz, osto berri baten markoz. Beraz albada zuek xixatuz, ontxo pasatzera gatoz. Eutxi herriari eta lotu lurrari esaldia ezagun egin du Aritz Ganboa Arruazuko artzainak. Azken urtetan, ETB bateko Bibazuek saioan ikusi dugu Euskal Herriko landa eremua zabalduz eta ezagutaraziz. Eta gaur guk ezagutu nahi dugu Aritz Ganboa artzain bertsozalea. Aritz, zenbatetan galdetzen dizute ardiak non dituzun? Begira, artzain eremutik kanpo nagoenean ikusten hauten aldiro. Egia esan, Euskal Herrian bertsolaritzatik oso originalak izateko fama badaukagu, baino kasu hontan esango nuke galdera hau errepikatzen da, nik eskatuko nukena da, pixkat originalidade gehiago topatzen dugun, tartean. Telebistan agertzen zarenetik, Arruazu Euskal Herriko erdigunean ere kokatu duzu, jende asko etorri omen zaizu bisitan. Berez Arruazu Euskal Herriko erdigunean dago, baina egia da Bibazueken ondoren jende asko hasi zela, bereziki lehenbiziko 2 urteetan Arruazura hurbiltzen, ez? Eta nola hartzen dira horrelako bisitak? Hartu behar dira ongi. Covid garai bete-betean geundela, ostatutik deitu nindun, ostatuko tabernariak esanez, Aritz etorriz, zure bila agertu da emakume bat, eta ni lanean nengoen, eta esan nion, aldu danean ez, baina etorri azkar, nahiko edadetua da, eta takataka batekin etorri da, laguntzaile batekin, eta joan nintzen, eta ia, 89 urte, ia, 100 urte betetzeko amina bat etorri zen, hile aurretik ezagutu nahi ninduela, eskua eman nahi zidala, eta aberkafetxo bat hartu nezaken berarekin, eta hartu nuen, eta horrek Jesukriston inpaktua eman zidan, ez? Tira, denetatik hurbildu da, eta beti onsean. Eta hitzetik hortzeraren bisita nola hartzen duzu? Oso ongi, zenik hitzetik hortzera beti ikusten dut, aldu danean, eta egia da, hasiera batean deitu ninduzutenean, esan nuela, eta ni zergatik, ez? Zue jakingo duzu, eta orain ikusiko dugu, merezi duen, ez? Seguru, merezi duela, eta eskerrik asko, Albiko ateak zabaltzagatik. Albiko ateak zuentzat, eta edonorentzat beti zabalik daude, ordutegi zentzuzko batean, mesedez. Aitor eta Unai aspaldiko lagunek zarie. Eta guraso be hortxe bateratzuen zinien, baina denpori harin paseten da. Konturatu orduko, zuen semita alabi, batan semi bestin alabi, ontxe unibertsidadien hasi barri-barri. Aitor pozarren dago. Bere semiek ikasiko idau klaseko gauzez gain, bere gauzen arduri hartzen, bere kabuz bizitzen, ardurak hartzen, etxeko zeregine, beren bizizeen. Solte itxi, ardurak hartu da izan, ez da? Holan ikusten dau berak asuntue, tranquil. Unai barrez keskatute zaz. Nahiago dozu, alabiari gauzak errestu ikasketetan zentrau daizen. Eta hortxe zabiz, aste osorako taperrak preparetan.
Orain artean euki ditugu, kontrolatuak urretik, baina badoaz Gasteizerantza, altxa begiak lurretik. Independentzi proposamena bizi duzu bildurretik. Minaren beldur alperrik zara erortzen utzi aurretik. Erortzen utzi aurretik. Bai kuadrilan bezarritan deitu, izen deustie bai pupaz, baina ardura horixe deukot, neure gaztaroan gomutaz. Pentsautu perrak berrepasetan dodaz iru bider lupaz. Etorkizunik galdu ez daizen, salmonela baten kulpaz. Salmonela baten kulpaz. Guztiek mina egiten dute, salmonelak pika-pika, baina norberak ikasi behar, nola ibilikarrika. Estuan eukiagatik badoa zure polita. Tiritak jartzen ikasiko du, erizaintza ikasita. Erizaintza ikasita. Medikuntzara apuntatu da, ta horrekin erremate. Nik ulertzen dut zure semeaz, ez arduratzea bape. Filosofian talperkerian, ibiliko da jotake, ume-umetatik eukidau eta burua hemendik aparte. Burua hemendik aparte. Filosofia estudiatzea, zuen geure jonek xede, nik utzi diot egin dezala, naizta ibili xelebre. Baina guztia bere kontura naiz ibili errebelde. Zureak bueltan ez du jakingo pure bat egiten ere. Pure bat egiten ere. Garun aldetik konparaketan, igerten jatzu pikea, baina gurea da txori libre, ta zuena da bikea. Filosofia ta horrek danok, alperrik dira maitea, ezete jako burutik pasau, FP bat egitea, FP bat egitea. Irazu, neurologo eta zientzilari ospetsu bat zaitugu.
Bertsolarien buruek zer nola funtzionatzen duten ikertzen aizeate. Herritar xehearen aldean ezberdin lan egiten ote duen bertsolariaren buruak baduzue errezel hori eta sartu dezue Maialen Lujanbio txapelduna erresonantziak egiteko balio duten odi edo tubo hoietako batean eta pantailaren beste aldean zaudezu, irazu, eta ikusgarriak dira pantailan agertzen diran kolore, zenbaki eta irudiak. Maialen, dagoeneko 2 ordu daramatzazu ariketak, galderak eta probak erantzuten eta mugitzeko gogoa eta itolarria bata bestearen atzetik sentitzen, hasi berria zea. Neurozientzilaria ona eta aparta, erresonantzi hortan azaldu da marka, irean ere biankak dabilzkit dardarka, argiak pizten dira launaka, launaka, argiak pizten dira launaka, launaka. Galdera bat lehenengo beste bat ondoren, gero 10 galdera azken proba goren, ta argiak launaka piztuak ba omen. Arren atera hemendik funditu baino lehen, arren atera hemendik funditu baino lehen. Baian zematen dizut aspertuta zaude, baino esfortzutxo bat zientziaren alde, hemen gauz borobil bat beltz-beltzata bare, neuronotan sartuta dezu txapelare, neuronatan sartuta dezu txapelare. Zulo beltz bat aldago baino nolakua, zulo beltz bat aldago zemotatakua, ta neuronen barruan orkakua, horixe izango da potoen zakua, horixe izango da potoen zakua. Ez du ematen honek zaku hori danik, barruan ikusten da argita afanik, badet esplikatzeko gogo eta planik, aurten Nobel sariak seguru daukatnik, aurten Nobel saria seguru daukatnik. Zientzilari egosko hauzeinek errenditu, ateratzeko esan da ez ditaten ditu, ola segi baino bedetnik logelditu, orain ametsak ere ikusiko ditu, orain ametsak ere ikusiko ditu. Aritz, ezaguna egin duzu eutsi herriari eta lotu lurrari, esaldia. Zu zer lotzen zaitu, herriari eta lurrari? Herriari lotzen nau nortasunak, nik esango nuke, eta lurrari lotzen nau izateak. Nik kultura eta herria ulertzeko daukan modua dela nortasunetik abiatuta. Eta ez dut ulertzen nortasun bat herrikiderik gabe. Ez dut individualki ulertzen nortasuna. Nortasunak eta kolektibo horrek ematen didan bizi esperientziatik ulertzen dut nik, ez, herria. Eta gero izatea. Nolabait ere herria ulertzen dut izate baten barruan eta izate hori ezinbestean lurrari lotuta. Eta zu nola iritsi zinen hartzantzara eta zer da hartzantzak gaur egun ematen dizuna? Nire bizipen guztiek daukate zentzua erantzun horretan. Nik bizi izan dut landa eremu bat, eremu urbano bat bizi izan dudan bezala, baina bereziki
nire bizitoki bezala ulertu duan espazioa, eroso eta zoriontsu izan naizen espazio hori, landa espazio hori izan da. Eta gero iristen naiz momentu batean, zeinan nire ogibidea, nire bizibidea erabaki behar dudan, eta orduan, zentzu hori baliatuz edo zentzu horren logikari segituz, bada beste elemento bat, eta da nola bizi herrian, herriaz herriarekin, eta bide batez herriarentzako, ez? Eta artzaintzak aukera ematen dizu horretarako. Esaten dute hala ere, lehen sektorea krisian dagoela. Bai, eta hala dago. Munduak globalizatzera egiten duenean, eta merkatu askearen eta kapitalismoaren arauan sartzen gaituztenean, ez? Elikadura, norberaren elikadura etorri daiteke edonundik eta edonolako baldintzetan. Eta harreman oso perversoetan. Alegia, beste batzuen baliabideak lapurtuz, edo beste batzuen lana gutxietxiz, edo esplotatuz, askoz ere elikagai merkeagoak lortu ditzakegu, ez? Hori da bat, eta bigarrena gainera, hori horrela egiten balin badugu, gure elikaduraren ardura uzten dugu alde batera, ez dugu gure elikadura burujabetza zaintzen eta lantzen, eta beraz pikutara dijoa. Osea, krisia sistema bati lotuta dagoen krisi bat bezala ulertzen dutez. Eta gazte batentzat erraza da, edo aukerako ditu gazte batek abeltzantzara, nekazaritzara, artzantzara bideratzeko. Ba, nik esango nuke ezetz, objetiboki badaude, baldintzak esan dudan bezala, baino baldintza subjetiboak ez ditugu sortzen. Hala ere gazte batentzako laborantxara joateko errestasunak ez daude, baino ez dakit, beste edozein lan mundura egiteko errestasunak badaude. Esan nahi dut, gazteriak benetan badauka espazio bat gizarte honen eraikuntzan beharrezkoak diren ekinbide eta lanak egiteko. Honekin esan nahi dudana, gazteak prest daudela aurrera egiteko. Gazteak badaude prest beraien buruaren jabe izateko eta herria eraikitzeko. Lagun bi sarie, lagunek, ez azalekuk ez, lagunek. Berba asko itzen dozue, buruari be bastante emoten dotzezue, sarritzen, eta gaur behor zabizie. Mundu petralau ikusitxe, Palestinak udala, edo fascismoen gorakadi dala, matxismoena, klima larrialdiz, hainbat gai eta klaro, eztabaida amaitezinetan sartzen zarie, ez dago hor irabazlerik, eztabaida dialektiko bat da. Batek pentseten dau akaso, gutako bakotxak egin geinkena oso importantie dala. Eta bestiek igual dinotzo baina bakotxak eitzen daben hori ez da ezebe, neurri, erabagi edo movimentu zabalaurik espadago, eta batzutan etzipenien be jausten zarie, beste batzutan ez. Hor zabizie gaur be, eztabaida horietako baten. Mundu honek desente dauka bai beltzetik, kea ateratzen da horroka eltzetik, baina nik bihotz badut ezker saietxetik, ezin begira egon sofaren ertzetik. Mundua aldatzen da norbere etxetik, mundua aldatzen da norbere etxetik. Eta mundu petralau aldatzeko edo, kendu zendun Carrefour, Coca-Cola gero, eta aldaketarik etzazu espero, elitzake egongo hainbeste enredo, guztia horren gure eskutan balego, guztia horren gure eskutan balego.
Ta klima larrialdiak gu gauzka luzapen, dena horren da global kanpo gonbidapen. Nik munduari agurrez diot esaten, ta naiz Singapur pozik ikusi nezaken, oporretara enaiz hegazkinez joaten, oporretara enaiz hegazkinez joaten. Diozu beste modu batez daitekela, kanpina hartzen duzu eta ez hotela, baina nora iritsi gaitezke horrela. Ez diot nahi dudanik sofaren epela, baizik boteredunak mugi daitezela, baizik boteredunak mugi daitezela. Boteredunak pozik euren posta diruz, ta matxismoa gora hainbeste testiguz, ni kuadrillan gertuan naiz askotan minduz, ibiltzen naiz niregan adorea bilduz, kuadrillako mutilei txisteak isilduz, kuadrillako mutilei txisteak isilduz. Ta hori egitea beharrezkoa zen, baina erabakiak ez badira hartzen. Nik ez dakit gauzekin noraino goazen, hemen gaude hain modu txikiak probatzen, ta kaf Israelentzat trenak fabrikatzen, ta kaf Israelentzat trenak fabrikatzen. Lehengo astean, hitzaldi bat jaso genuen, irakasle lanetan gabiltzan batzuk. Haurren aurkako indarkeria zen hitzaldiaren ardatza, eta munduko errealitateari begira hala esan zigun hizlari adituak. 10 umetatik 9 zigor fisikoa baimenduta dagoen lurraldean bizitzen dira. Eta 10tik 7 ziberbullyinga jasotzen dute. Eta 5tik 1 indarkeria sexuala. Zuek zarete hitzaldi horretan egondako 2 irakasle. Bukatu da hitzaldia eta kosta zaizue zuen aulkietatik altxatzen. Entzundakoaz erabat, larrituta. Portzentaiak da zifra altuak geratu dira nabarmen, ta orain ez dakit ze esan behar den, aditu bateri, amen. Naiz badaukagun bokazioa, naiz badugun aski almen. Ez daukat argi gure maitatik,
hau ikusteko gai gare. Gaitzak askotan ikusten dira gure herritik aparte. Aurreratugo geran ustean gure buruta gizarte. Baina hemen ere izan du gera violentzioien parte. Izana beti izan baitute, naiz izenik ez gaur arte. Orain izen ta teoriaz badauzkagu hainbat datu. Maiz familitik edo gelatik jasaten da zenbait tratu. Baina umeek nola salatu, nola sotilki aipatu. Umeek soilik izan nahi dute, ikusi eta maitatu. Zertan nondik gatozen baina, aurre aztertzekoa zen. Ez dakit orain non gauden eta, ez dakit nora goazen. Nor ez daritu gaizki eginda masaileko hotz bat hartzen. Orain tratu txar deitzen diogu lehen edukazioa zen. Garai berean, aro berean, ez ginen batera jaio. Orain tratu txar eta irainei esan nahi diegu aio. Baten bat igual hurbil liteke, salatuaz zeharraio. Baina hurbiltzen den gajoari txibato deituko zaio. Beti egonda eta egongo, violentzita botere. Beti gaineko eta azpiko, beti zenbait zital jende. Baina bortxa hori detektatzeak egingo digu mesede. Osogo bizi gaitezen denak, ta umeak batez ere. Bibazuek saioari esker, Euskal Herrian ezaguna egin zara, nola iritsi zitzaizun telebistako aukera? Modu harrigarri batean, egun batean deitu ninduten eta esan zidaten interesatuta zeudela programa bat egiten, eta programa horri eman nahi ziotela enfoke bat, edo atal bat behintzat landa eremuaren lehi hori zabaltzeko, ez? Eta nahi zutela artzain bat pixka mundu horretaz hitz egingo zuena. Eta azkenean animatu nintzen, esan nuen nik uste beharrezkoa dela landa eremuari lehi hori zabaltzea, nik uste egin beharreko lana dela. Eta zergatik da garrantzitsua landa eremuak telebistan bere lekua izatea? Nik uste dut oso garrantzitsua dela gaur egungo Euskal Herriari, ez? Euskal hiritik begiratzen zaiola, ez?
Eta nik uste dut Euskal Herrian, bizi hirian edo bizi landa eremuan, landa kultura bat ezin dugula galdu. Hor dagoelako gure oinarrizkoak diren beharrak asetzeko jakintza eta baliabideak. Eta horiek denori herri bezala dagozkigu. Gainera uste dut landa kulturari gutxi espenetik begiratu zaiola. Euskarari egin zaion bezala eta emakumeari egin zaion bezala. Hain zuzen ere, gure burujabetzarako elemento ezinbestekoak ditugun horiek direla uste dutez. Eta horregatik iruditzen zait ezin direla banatu. Hizkuntza, genero ikuspegia eta lurra. Eta leiho bat zabaltzea begirada horri importantea iruditzen zait. Eta zer erakutsi nahi izan duzu leiho hori aprobetxatuz? Erakutsi nahi izan dudana da, gauza importante da niretzako, natura eta gizakia elkarlanean, beste izaki bizidunek elkarlanean daukaten garrantzi berdina daukatela. Bai? Eta gizakiok, modu antropikoa batean bada ere, gure espazio ekologikoan parte hartu behar dugula, eta gainera parte hartze hori positiboa izan daitekela. Ekosistema bat, gizakiz osatutako ekosistema bat behar duela Euskal Herria. Euskal Herria hori izango dela. Eta erakutsi nahi dugu, eta nahi genuen noski, gure elikaduraren aberastasuna. Gure elikadurak bat egiten duela herriaren izaerarekin, baina baita ere naturaren aberastasunarekin. 5 urte hauetan, ehundaka grabaketa egin dituzue, pasadizoren bat edo beste izango duzue. Egia da, orain epeletan gaudela, baina egun batean erabaki nuen elurraz hitz egin behar genuela, elurra mendian, Eta suertatu zen, nerekin redaktore zetorrela, lehenbiziko eguna zuen nerekin redaktore Joseba Olagarai. Eta berarentzako lehenbiziko eguna zen Artzaiarekin, elurretara joan ginen. Eta elurretara gindua zen, eta hasiera elur pixka bat, gero, pixka gehiago, iritsi zen momentu bat zeinan elurra erruedatik gora zegoen. Eta nik ala ere aurrera egiten nuen. Ez, aurrerago, lasai, aurrerago joango gara. Eta pixka beldurtu egin ziren, eta kezkatu egin nintzen baita ere, gero handik bueltatu behar ginen, beste reportaje batzuk grabatzeko genituelako. Iritsi momentu bat zeinan kotxeak ez aurrera ez atzera, utzi gintuen. Eta oso egoera tenso eta grazioso izan zen, nik palatera nuen, nik banekien aterako ginela, baino kostata, atera ginen eta azkenean bueltatu ginen. Artista omen zera zu palan jokatzen. Neri hori esatea ez zait tokatzen. Hortxe aritzen naiz ni laude jada batzen. Denek esaten zuten leno bai ona zen. Zuk palan ordez igual naio eskopeta. Aspaldi antxe dago hautsetan gordeta, kendu behar nuke baina beti ara buelta. Aitaren erentzia hori xedeteta, aitaren erentzia hori xedeteta. Noizik ez dezu hartu zerbeza bat lasai. Hor nago laktantzia noiz bukatuko zai. 5 urte do badira nik egin gabe jai. Hori iritsiko da oraingoz ez dut nahi. Baserritarra omen zinen zu umetan. Horrela izango da zure esanetan. Antxe ibiltzen nintzen mendi belarretan. Playara joan gabe bero ederretan. Zer daukozue alkarreri esateko? Topikuek beteten diz edo ez? 50 bueltakuek aintzarrak diz? 20 pikokuek aingaztiek? Bueno, ia borroka hori zetan geratzen dan.
Guia jakitun gara garela hipotekadun tristiek. Zuek etzari ondino jabetu etzariela gaztiek. Ta beitu zure kaskar zuriak, ta hau ez da topikoa. Hau da kontuak ezagutzeko metodo empirikoa. Gaztetasuna beti jartzen da orgoian ta aldarean. Guzuek baino gazteagoak ginen zuen edadean. Ta orain zarete hipotekatu ta txagur paseanteak. Eta ni zorionak hartzen nauzelan eskua guanteak. Txakurrarekin bilotzer dira sartu esteba lantzea. Lasai zuri beto kauko jatzu inoren kakak batzea. Titi parea lurreraino ta sudurrak ilez beteak. Ta ez aldu bat inoiz nekatzen beti dena jakiteak. Zarrunoak ta jakitunak zeinen ofizio bitxia. Okerrago da horraxe joango ta oraindik ez iritxia. Gure artean oraindik orain zeko legeo zean nahi di. Laizter gaude gukakak batzeko maialen eta unairi. Baina Eliza barria hortxe perreoa eta trapa. Eperdiari bueltaka danak aizeak ezin botata. Bizka humiltasun toketxo hori hain beharrezkoa altzen. Hemen guk berez asko dakigu, baina ez digute onartzen. Middle age aro batean gaude 50 zera. Zuek 50 eukitzean mitoak izango gera. Alere nire gaztaroa da, dena faltxo poliespam. Jada entrada sortzen hasi zaita atzo salidak neuzkan. Euskal iruditerian, artzainak, bertxotan imaginatzen ditugu, zu? Bertxotan ez dakit esango nukeen, saiatzen bai behintzat, gainera nik joera bat daukat, eta nire burura ideia bat etortzen denean, hasten naiz konturatu gabe, hasten naiz bertxotan, doinuak erabat nahasten ditut, noski oinak horrela dijoaz, baino badaukat joera hori, eta mendian ardiekin edo lanean hauenean askotan egiten dut bai. Bertxotan ibilitakoa zara edo bertsoarekin zer harreman izan duzu zure bizitzan zehar? Bueno, bertsolaritza beti gustatu izan zait, gaztetatik. Hasi nintzen Nafarroako bertso eskolan hor zaldiko maldikon hasi ziren taldetxo bat antolatzen, nik zer eukiko nituen orduan 13 urte o olako zerbait, eta bertan hasi nintzen, eta beti segitu dut bertsolaritza. Nolako bertsozalea zarela esango zenuke? Bueno, bertsozalea naiz, bertsoak entzutea gustatzen zaidalako, ni olako bertsozalea naiz, bale? Eta bueno, horrek eramaten nau, bertsoa bere espresio ezberdinetan gustoko izatea. Asko gustatzen zaizkit bertso bazkari, bertso afari eta modu horretako bertso saioak, bai? Gainera iruditzen zait, ni akordatzen naiz, Arruazura, ni txikia nintzenean, etortzen zienean bertsolariak eta bar, eta hau hitz egin dut bertsolari batekin baino gehiagotan. Azken finean, bertsoaren bitartez, bertsolariak ezagutzen zituen herrietako egoerak, gertaerak, pertsonak, hortik egiten zituztelako bertsoak. Ni bertso bazkari eta bertso afariak askotan horrela ulertu ditut, ez? Eta hor, bertsolariak nolabait ere ezagutza bat biltzen zuen, herriz herri biltzen zuen ezagutza bat. Eta ezagutza hori zen gaia eta ezagutza horretatik eraikitzen zuten bertsoa.
Eta gero ezagutza horretatik, nolabait ere bertsoaren bitartez ematen zioten, ez? Kontakizun bat herriari. Niri hori beti izugarria iruditu zait. Nik esango nuke horiek direla igual niretzako kutxunenak. Baina gero noski bada beste espazioa dela txapelketena oso gustoko daukadana. Eta bertsoa bere osotasunean hartuta zer liluratzen zaitu bertsotik? Nik uste mezuak, informazioak eta kontakizunak transmititzeko daukan errestasuna. Askotan hizkuntzatik asko konplikatzen dugu, gauza bat esan nahi dugunean edo kontatu nahi dugunean, eta iruditzen zait bertsoa dela filosofatzeko modurik sintetiko eta eraginkorrena. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diogu zein den bere bertsoaldi kutxuna, zurea zein izango litzateke? Bai datorkit bertsoaldi bat, edo bertsoaldi bat baino gehiago bereziki Euskal Herriko 2017ko Euskal Herriko txapelketan eman ziren bertsoaldi batzuetan eta Aitor Sarriegi aipatuta, hor badaude pare bat etortzen zaizkidanak, asko gustatu zitzaizkidanak bereziki kontaketagatik, ez? Bat izan duzen, gaia jartzen zioten, ez? Eta bapatean norbaitek argia piztu du. Uste dut olako zerbait zela, eta bera hasi zen taberna batean parrandan zegoenetik, amak larrutan egiten harrapatu zituen arte, eta horre eman zen konbersaziora arte, ez? Eraman gintuen, egoera horretan, modu zoragarri batean. Ongiru ditzen bat zaizu, entzun egingo ditugu. Primera. Honela dio kartzelako gaiak, Aitor. Dena ondo zijoan, argia piztu den arte. Ta atean noski ama, ezin zen izan bestela, ez ere zean geratu, zaigu alegin ustela. Horrelakoetan nola, sentitzen den bat txepela, nik uste nuen builaka, bertantxe hasiko zela, ta bapatean esan dit, inoiz entzunez bezela. Gaur sorpresarik ez, Aitor, gauzak behardik horrela, eta esan dit kondoiak mesan otxean daudela. Gazteak zarete eta gozatu dezazuela. Gazteak zarete eta gozatu dezazuela. Hemen dauko onintza, baina 18 urteko onintza. Eta hemen daukoz gurasuek. Gurasuek puntuke, puntiatara nahi dotze. Ze, onintza gaztiek argi dauko, bera maitxe dau holtza, maitxe dau farandulie, maitxe dau artie, bertzue, dantzie, bueno, hori dan hori. Eta nahi dau izen, bertzolarize eta artistie. Eta haitxe eta ma, gurasuk amen dabiz, punti ataraten, da keskatute, danak galderi, danak keskie, puntuke. Ia, zertara lieten dizen. Bersolari izatea ze burutazio, baniri egiten deustain bat ilusio. Ze ikusten diozu artezar horri, Ez direla jartzen inoz ere gorri. Lendik nahiko enbeita badago holtzetan, orduan beste bat urrengo urtetan. Hobe egingo duzu estudiatzea, zertarako gura dot libruak hartzea. Zer dezu esateko bada munduari, guraso dodazala tipo aspergarri bi. Ta egiten alduzu amets txapelekin,
Bestela ezingo neuke aukera hau egin. Nahiko txapeldun bada Gernikan azokan. Baina nik izan nahi dut izar bat bertzotan. Ekarriko alduzu dirurik etxera. Baina enaz joango zuei emotera. Gaztearoko ametxauek pasako zaizkizu. Eta ez pasatzeak zuri zenbat izu. Ta bertsolaritzaz gain eingo alduzu lan. Lana egin behar dela, baina lana zelan. Gaitzerdi politikan ez da sartu eta. Bueno, igual emongo dot hor nire bueltan. Politikoa eta gainera bertxotan. Ta zuen eskutuan noiz behinka igual txortan. Azkenean eiten dezu beti nahi dezuna. Horretan da guk biok antza daukaguna. Bueno, alaba maitezu izan zoriontsu. Sarritan izango naz ikusiko dozu. Azaroaren 8an hasi eta urtarrilaren 31 bitartean egingo da hurrengo xilaba. Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko bertsolari txapelketa. 24 bertsolari ariko dira kantuan eta 10 saio jokatuko dira guztira, 3 fase eta finala. Bideek bidea izango da xilabaren lema. Informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue eta saioetarako sarrerak bertsosarrerak.eus atarian. Aritz, bideak dokumentala ere egin zenuen, Arruazutik Izabaraino korrika gazta batekin. Zergatik? Mendiz mendi, importantea, mendiz mendi eta herriz herri. Batetik zegoen elementu pertsonal bat. Nire arbasoei errekonozimendu bat edo onarpen bat egin nahi nien, bai? Eta nire arbasoen onarpena da, Arruazu nire aitaren partetik eta Izaba nire amaren partetik, ez? Eta justo nire arbasoak hartzaiak izan ziren. Eta orduan iruditu zitzaidan, errekonozimendu herri onarpen bat izan behar zela. Eta zentzu hortan, landa bizitzak, landa eremuak, landa kulturak gure izatean daukan garrantzi hori aldarrikatu nahi nuen. Eta hori simbolizatu nahi nuen elemento importante batekin, eta da gazta. Gazta borobila da, zirkularra da, eta gure landa kulturaren ulermen genuinoa, sakonekoa, holistikoa da, zirkularra da, ez? Eta niretzako zirkularidade horrek ematen dio perfekzioari zentzua. Eta ze bide egin du dokumentalak? Lehenbiziko erronka egin genuen, bukatu genuen, eta gero hori modu audiovisual batean egin genuen, dokumentalean, baino baita ere liburu forman. Eta liburu forma hori egin genuenean ipuin forman egin genuen. Iker Uribe eta Joana Zigandak, Joana Ziganda bertsolaria, por cierto, eta Nafarroan bertsoaren alde hainbeste egiten duen personak, egin zuten ipuin bat kontatu. Eta ipuin hori gainera izan zen idatzia irakur zedin, baino ilustratua ikus zedin, baino baita ere bertsokatua. Euskal Herriko 12 bertsolarik eta gero Maialen Arzaiusek kantatu zituen bertso horiek. Orduan zen irakurria, kontatua, ikusia, bertsokatua eta kantatua izan daiteken historia edo esperientzia bat. Eta dokumentala, noski, ikusentzunekoa, herriz herri erabili genuen. Eta hemendik aurrera, Aritz Ganboak ze bide egingo du? Aritz Ganboak ardien bidea segituko du. Hartzaia da, eta hartzaia izaten bukatuko ditu bere egunak. Beraz, hartaldearen eta hauek behar duten lur eremua eta herriarekin batera aurrera egingo du Aritz Ganboak. Bide horietan ku ere bidelagun izango gaituzu, eskerrik asko Aritz, eta laster arte. Eskerrik asko zuei, eta laster arte, seguroz, ni egongo naize, hitzetik hortzera zer agertzen den begira. Larun batean tope ibili zineten,
behin juergasita ezin leiketen. Baina ez dakit beti jarraitu liteken. Baina mendiluzerik ez omentzan hemen. Mendiluze akaso baino urrengoa. Nere aldean biek zeukaten gogoa. Jakina hemen festa gazten alde doa. Haiek gaurkoak dira eta ni lehengoa. Orain nere lana da paga ematea. Berandu datozela zorrotz esatea. Baina doazenean neretzat pakea. Ta gertzen zeranean eurentzat kaltea. Baina hemengo festak onak bai aldira. Ostegunez hasita topeko segida. Kontziertoren bat ta sagardoa tira. Zerbait onik badago neretzat hori da. Larun batean dantza, igandean edan. Orduan denentzako planen bat aukeran. Baita arratsaldean siestara primeran. Urrengo asteburua helduko da egan. Ainerri txikia ta horren beste festa. Hemen daukagulako dirua gainezka. Asteburu batekin etzan nahiko ez da. Urrengora nola heldu hauixen ere kezka. Gauza denak ez ziren batean kabitzen. Ideia faltan da nik ez zait iruditzen. Ba hemen ari zaizkigu ideiak haunditzen. Hauek San Migele eta ondoren ze izen. Urrena izango da santurik gabea. Bat ere ez jartzea ez da hain grabea. Urrian laukoa ja udazken area. Hauek ez dute beti olako fedea. Santu beharrik ez da festa egiteko. Bersotan betetzen data Eliza lepo. Gure agenda beti santu ez kompleto. Ai barkatu San Miguel hain fede honeko. Ez dut begirature zein dagon atzean. Ba betikoa dago bere gurutzean. Gainera jarri gera maiaren ertzean. Belaunikatu altzera Elizan sartzean. Edo gehiegi eskatzen ari naiz akaso. Sekula enaiz izan fededuna oso. Ez altzen dun maialen doktrinari jaso. Derrigor jaso nuen ez nengon eroso. Geroztik utzi nion nik etortzeari. Beraz zuetza biltza sermoietan adi. Baina Elizaz Eliza udaran kantari. Naiz da gero zerua gelditzen den handi. Eliza hobea da berso saiorako. Ze kristalezko ate dotore erako. Hemen jarri ezkero jartzen da galako. Irurako Eliza fotoetarako. Bueno, kontuak utzi ta buka dezagun. Kaka esplikatzen beti ezin baita jardun.
Errepaso bat egin behar zanta aranun. Ea orain agur bat okurritzen zaigun. Programa bukatzeko, Fernando Aire Salvadorren errekontrua bertso sorta entzungo dugu. Eizean, usotan izandako errekontru edo istripu bat azaltzen du Salvadorrek. Ainhoa Sarasua eta Inautagirre kantuan, Manes Pagolak musikaturik, hauxe Salvadorren errekontrua. Gozatu! Gizona da zoroa, ta bihotz gabean, barnean baldin badu, plazeren gozea, arimadun batentzat, zerregitatea, egaztin inozenter, biziak entzea, egaztin inozenter, biziak entzea. Tirokari dena, uso gaixoari bere burua ere, ez du urrikari, uso erregin nahia, jindaike berari, hori gertatu zaio. Salvadorri hori gertatu zaio, aurten Salvadorri. Eta goiz batez, goiziko janean, nihizin nindagola, ahma bizkajean, tiro bat eskapatu, zautuste Susena sartu, zango mutu gean. Jainkoari eskerak, hortan gelditurik gehiago korik gabe, bieri mozturik tiroak izan balu, nunbait bahnagotik Salvadorrik egunetzen entzunen, kantuz Salvadorrik. Tiroa giltzen baitu, antzemanez geroz bederen zaurituko, gaitu aldi oroz bizi nahi badugu, tranquileta uros, arma xarra salta, begirik ezeros, arma xarra salta, begirik ezeros. Arma lañerosa da, gehiago ezina ez dea alabaina, hiltzeko egina, nik ene malujean, egiten duzina, beiratuko naizela, hemendik